Olako ekintza bat eitxie oso guai bentsantzeate, eurek ikusteko nundi jo edo deuki izan dudak aklaretako, zen normala da olako adinien egotie norabide fijo bat eukibarik. Eindako dinamikan interesantiak da nik uste dut onak izan dizela, atzanean hori ikusi deulako. Gentiak zeidei hauko zen, pertsona diferentiak, gure adineko gentiak, darnunalde horretatik uste dut oso ondo dizela. Aholko bat monbiko banetzen gaztia izango zen, denpori aukela gauzak ikasteko, biharren hasteko eta ez pentsateko hasiera baten gauza bat gustatzen gakoenelako, hortik jo bira bena, ez? Beste ikuspuntu batzuk algatzu zabaldu, beste gusto batzuk, beti ukiko zu aukeri gauza barri baten hasteko eta biharra ero ikasketak aldatzeko. Orduan ez sentiuteko hori presiñoi, gauza bat ikasten hasten bana, ja hortixi jumina biharrea, bizitza guztineon biharrin, eta ni bai pentsatzen dut, konsejo honena izango dela ze gusto topatik. Gaur antolatu den ekitaldixe interesgarrixe bentsatu bate, gure eskualdi ikusteko eta daukegu zen baliabidik sustatu ahal izeteko. Nik uste dut baina bela lagundu modu baten gidatzen zena jotenen etorkizunean. Nik neuk opinioi pertsonalin oso ondo pasagot ikasitxeko danaz eta oso aberaztuten hori eitxa.